¡Cascos policiales para escuelas y hospitales! Elkartasuna, berdintasuna eta internazionalismoa goraipatzen den egun honetan, ELA sindikatuaren lehendabiziko aldarrikapena izan nahi du txertoen patenteen askapena. Uste dugu farmaceutikak egiten ari dutena erabat zalagarria dela. Azken finean, diru publiko asko jaso dute eta orain negozio egin nahi dute, jakindare negozio horrek milaka eta milaka bizitza aurretik eramango dituela. Bestetik salatu nahi dugu ere Europako funtsekin gertatzen ari dena. Saldu nahi duguten idea da Europako funtsak izango direla krisi honen irtenbidea eta izkutatzen ari da Europako funtsoiek baldintzatutak egongo direla. Hau da, Europar Batasunak Estatu Espainiarri exigituko dio murrizketa sozialak egitea diru funtsoiek jaso ahal izateko. Egoera honenetan, ELA sindikatuaren ustetan ezinbestekoa da zerga reforma bat egitea, eta horregatik oso kritikoa gara bai Nafar gobernu honekin eta bai aurrekoarekin. Badaukagu Nafar gobernu batek austeritate politikarekin bat egiten duena, eta zoritzarrez ezkerreko alderdiek ez dute benetako oposizio egiten. Sistema hau termino ekologiko eta sozialetan ez da sostengatzen. Beraz, beste eredu batera pasa behar gara eta labetik norabide aldaketa horren defentsa egiten dugu. Eredu zaharretik eredu berrira pasatzeko trantzizio ekosozialista eta feminista aldarrikatzen dugu. Orain dela urte bat, instituzioek eta kapitalak kolaboraziorako deia egin ziguten. Gu momentu hartan, esan genuen kolaborazio horretarako ez gundela prez. Eta aldaketaren autua, borrokaren autua egingo genula. Eta hori da izuzen ere, hilabete hauetan egin duguna. Beraz, egungo egoerak zer eskatzen du? Ba, borroka sindikala, borroka soziala, ekintza feminista, eta greba eta mobilizazio berria. Ziklo berri bat ireki behar da, nahi dugun aldaketa lortzeko. Langileon eskubideak defendatzeko, eta aurten batez ere indar gehiagorekin ikusita bizi izan dugun egoera berri hau langileon izan duen eragin bortitzagatik. Enpresa askok diru laguntza jaso dituzte, baina beraien enpleguak mantentzeko printzipioz, baina orain ikusten ari gara izan zuten mailegu horrek ez duela kontraprestasunik, eta kalean uzten ari dituzte langileak jasotako mailegu horri kontratazioekin konpentsatu beharrean. Orduan, esan nahi duguna da, bizi dugun egoera bizi dugula eta gu elkarrekin jarraitu behar dugula, langileon eskubideak defendatzen eta ez da atxekabetan erortzeko momentua, baizik eta inoiz baino gehiago elkartasunean borrokatzeko momentua.